etorri Edelbidez Digital Plusen beste bideo tutorial batera. Liburu digitaletatik tresnen kutxara eta irakasleentzako baliabideetara nola sartu ikusiko dugu bideo honetan. Lehenik eta behin, sartu liburu digital batera lotutako material osagarria ikusteko. Goiko aldeko tresnen kutxa atalean klik egiten baduzu, hainbat baliabide dituen leiho bat irekiko da. Batzuk zure ikasleentzat dira. Esaterako, oinarrizko jakintzen liburua. Beste batzuk irakaslearentzat. Azken horiek birreta baten ikonoarekin markatuta daude. Adibidez, kuadernoa erantzunekin, proposamen didaktikoa erantzunekin eta ikasteko egoera bakoitza lantzeko iradokizunekin. Gidaren eta kuadernoaren faksimile bertsio honek tresna menuak eta horiek bistaratzeko eta editatzeko hainbat aukera ditu. Geziaren ikonoak zein dokumentu deskargatu daitezkeen adierazten du. Programazio didaktikoak ere eskura dituzu. Era berean, honako hauek daude tresnen kutxan. Errutinen eta trebezien horma irudiak eta txantilloiak. Kanban baten PDF-a. Hainbat ebaluatzeko tresna, hala nola eskalak eta errubrikak. Multimedia baliabideak eta baliabide interaktiboak ere eskuratu ditzakezu tresnen kutxaren bidez. Adibidez, hainbat motatako jarduera interaktiboak ikasteko egoera bakoitzerako. Proben sortzaile bat, oinarrizko jakintzak ebaluatzeko. Bideo eskolak. Gainera, irakasgai bakoitzak baliabide espezifikoak ditu. Hala nola abestien audioak hizkuntzetan edo geogreba simulagailuak matematikan. Hurrengo tutorialera arte.